Izan ere urtez urte, eskuz esku aldatzen da lekukoa, 15 urte badira, mauletarrek etzen dutela antolatzen, baina alere, ohorez ez, heltzen diozuela lekuko horri. Bai, plazerrekin eta da esperientzia bat, egiazki bizian behin gutienez egin behar den esperientzia bat, xantza dugu nik erretu beti beste provintzitako laguneri, xilotar izatearen oberenetako bat da, maskarada batean parte hartu izana, eta salbu, xantutxun uste dut egin zutela duela orte batzu eta berriz egin dute behar bada, baina da plazer bat horretan parte hartzea eta sortzea. Altzirikin, aritu zarete asteburu honetan, baina hasi bideari maulen bertan ekin zenioten, ez? Eta etxean aritzeak ere ardura berezia badu, bertako irudiak ikusten ari gara, baina zeinen ongi joan zen ikusita, gero animatuta aurrera egiteko ere bai, ez? Bai, eta gauza lehena emaite duzularik beti estresa bizkat bada, eta ez da hain ongi emaiten bada teoria eta bada praktika, eta bost pasai aldiz eman ondoren, normalki lasaitasun gehiago bauzu, plazan baliatzen duzu gehiago, publikoarekin gehiago jolasten zira, eta hor apreziagarriago gira orain lehena baino, eta hori urtero berdina da, normala da. Izan ere, zuberotarrek ederki ezagutzen duzuen maskara da, eta beraz, naiz eta ez egokitu, badakizuen nola doan, paperak zein diren, lanak zein diren, baina aurten bada berrikuntza bat, ez da, izan ere, erabaki duzue buhameen partez erratuek, eurek hartuko dutela buhameen tokia, eta hori izan da azpimarragarriena, ez, aurtengo maskaradetan. Bai, janik izan da, batez uste dut erdian aldatu zutela izena edola polemika bat sortu zelako gura urte batzu, eta hor nahi batzu guk ez dugu maule izanki, ez dugu behar eramaile bizar xurri behitzen ditugunak, bagizu eramaile batzu erraiten dutenak kultura edo tradizioa hola da, eta ez da, eta hola egin behar da, eta ez besterik, beraz bakoitzari eman dugu askatasuna, ze aipatu nahi zuen, nola eraman nahi zuen, eta hor da buhamen taldea edo erratu taldea erabaki du izenez aldatzea eta beste joko baten ekartzera. Bestela bai, gainerakoetan bai ikusten dugu, ez da, beltzeriak, gorri kolorekoak, dantzariak, osagai guztiak batean badaudela, danak elkarrekin, baina ez nahastuta, eta hor gainera banaketan batzutan tematzen gara, ez? Zeintzuk diren onak, zeintzuk diren txarrak, eta zuek azpimarratzen duzuena da, behar bada onik ez dagoela eta denak direla txarrak, batzuk besteak baino txarragoak hori bai. Bai, eta guztiak baliogarriak dira negozu, guztiak haien tokia baute, haien mezuen pasarazteko edo haien gauzen egiteko. Hor beltzerian uzten dena, da pixkat urtean zehar egiten ahal ez duguna, hor onartua da, beraz hortaz baliatzea da ere. Eta gero, herriari errepasoa eman, ez? Eta herrian gertatutakoen kontura ere, zuk esan duzu, astez aste idatzi behar da, ez? Herri hortan ze gertatu diren, bitxikeriak edo ze pasadizo xelebreak izan diren, haien kontura ere parre pixka bat egiteko, ez da? Bai, hori da, eta da gehien bat, guk pentsatzen dugu ze mezu basarazi nahi dugun. Kondatzea, ezakit, Moskor historioak guziek badira eta erri guzitan badira, baina ez du bortxaz gauzarik ekartzen aldiz, hau zapezgoan edo erriko etxean pasaren zerbait edo hola, nintzat badu gatz gehiago eta interesgarriagoa da. Eta ez dakit orain arte manex ugari gerturatu ote den, ez da, hegoaldeko manexak gerturatu ote garen, eta bestela bintzat, manexentzat ohar pare bat ere luzatzea gaizki ez, batzutan ez dakigulako oso ongi ere nola jokatu, ez, eta manexak ere jakin behar du bere txokoa ere bilatzen maskarada horietan. Bai, bada nafartar batek idatzi zuen ustut gehiengoak etortzen. Aritzi Bainetek, bai. Hala. Manexarentzat 10 gomendio eta biziki ongi idatzia da, siberutar batekin da bikotean, beraz nire ustez bien arteko eta ongi ulertzen da eta biziki argia da, beraz aholku bat da horren irakutzea. Hori da. Fiskalduzea da, baina humore asko bada eta bario du. Bai, ze humorez ere heldu behar da, humoretik asko daukalako maskaradak, ez? Eta zuen izaeratik ere asko esaten duelako, goizean zehar bai, barrikadetan, auzoz auzo, etxez etxe, puska biltzen, hegoaldean aritzen garen bezala, eta bertan ateratako aperitifarekin eta ere, eguerdira artekoa alaxe. Bai, eta guk emaiten dugu joko bat kestuek, hor biernesek emaite dute joko eguerditan, hor bazkal baino lehen, eta gero atxaldean hola beste rol bat egiten aldute, bat kauteetan da, eta besteak dira erratuetan.
eta arratsaldean bai funtzioa eta bakoitzaren ofizioak eta hoien gainean saltoka, dantzaka eta beti geratzen zaigun kezka da ez ote dugun maskaradaren benetako izaera galtzen, ze hori zuek bazkaltzen zaudetenean edo behin maskarada bukatuta gauzatuko ote den susmori hartuta gaude Julen. Bazkarietan gomitatzen alda ere, eta bazkarietan egin egiteko jenden etxetan bazkaltzen du beti janarik gehiegi bada, beraz egeski jalde egin dezake jendeak tokia normalean, eta gero gauean festa aholkagarria da, gauean bada giro bat normalean, oraindik giro igandetan delako, igandetan delarik, igandetan hemengo edo gehien bat egitarrak eta maskaradakariak dira egoiten, eta giro gozo bat sortzen da gehienetan. Hemen ikusten ari gara irudietan, gudalet dantza, ez da, edalontziaren gainean egiten den hori, askotan erori alda aurten edalontzia edo nahiko fingabiltza dantzan? Atxaldean erori da gauean baino gutxiago, beraz momentuko ongi. Seinale hona izango da hori, ez da? Esan dugu Maulen hiriburuan aurten abiatu zela eta bukatu ere, alaxe bukatuko duzue, aprilaren 22an. Bai, normalean aprilaren 22an, eta gero posible da oraindik Baionan emango dugula behin, eta maiatzean pixkat beranduago, eta behar bada ere Bilbora etorriko dira. Begira, hori ere ongi egongo da, hegoaldekoei pereza gehiegi ematen digun bezalaxe iparraldera gerturatzeak, oraingoan aitzakirik ez da izango, ez da, hegoaldera etortzen bazaret ere, denan asteburu honetan muskildin izango da, hitzordua. Bai, muskildin bederatzitatik goiti barrikadetan eta giro ona izango da normalean. Ohidura bada egin egiteko hegoaldeko jendea izatea ere eta autobus bat edo bi etortzea ara, baina normalean giro gozoa eta larun bata da, beraz aitzakirik ez biharamunean igandea delako eta etxera sartzeko denbora izango da. Esan diguzu lehen, nekeaz gain, arrotasuna eta poza ere ematen dizuela maskaradak, urtean zehar ere zuek prestaketa honetan elkartzearekin euskeraz aritzeko eta ere harreman horiek euskaldunago egiteko ere aukera ematen duela maskaradak, ez? Eta hori ere bada txalogarria. Bai, harreman bat da, harreman bat da sortzen dena talde guk ezagutzen gira behar bat bistaz edo hola, baina ez dugu zerbait eraiki elgarrekin, eta hor zerbait eraikitza da harreman baten sortzea, eta elgar arteko laguntasun horren sortzea edo ongitzea, garatzea, depende zemailetan zen azapenean.